ikastetxe bat aukeratzerako momentuan, ze lehentasun eukin zenituzten aukeratzerakoan bata edo bestea? Bueno, esan duzun bezala, nik hemen lan egiten dut, DBH eta batxergoko irakasla naiz, eta egia da, hasieran apur bat konflikto hori izan genuen, ea umea gure ikastetxean eraman edo beste eskola batera. Eta, erabaki genuen senarak eta biok, berak ez zuelako eskola ezagutzen, ona etortzea ate ireikietara. Eta, ikusi genuen proiektua, nik behintzat, beste ikuspuntu batetik. Eta deskubritu nituen espazioak, zehazkagela ikusteko aukera izan genuen, ona igotzeko bebai, eta asko gustatu zitzaidan entzutea zuek ezitzaileok. Eta deskubritzea zelan lan egiten zenuten, guretzat izan zen klabe bat erabakia hartzeko. Zelan lantzen duzuen autonomia, gero txokoak daudela umeak motrizitate fina lantzeko, edo irakurketa egiteko zuekin, edo txoko desberdinetan zelan beraiek ibili aldiren, eta aurten batez bez, bi urteekin gehiago mugitzen dira eta txoko gehiago dituzte. Edo esperimentazioa bebai, egunero ikusten dugu, sartzen garenien, zelan dagoela edo oztoak lurrean, edo area izan zen lehenengo 3 hilabetean, orduan, oso hori dana ikusi genuen ate ireikietan, eta guretzat izan zen oso garrantzitsua. Oso ondo. Eta zer da gehien baloratzen duzuna momentu honetan gure ikastetxean egonda, zure altxorri preseatu naguan gurekin egonda, zer da gehien baloratzen duzuna? Zuen harrera, goizetan etortzen garenean, adibidez igez konparatuz, igez lier etortzen zen lehenengoa. Eta ona etortzen zen, ez zegoen bakarrik hezitzaile bat. Ordutegi luzapenean zegoen. Hori da. Eta gozaldu behar zuen hemen, baina zen etxien bezala, sartzen ginen biok, eta hitz egiten genuen zegoen pertsonarekin, edo zu, edo zein hezitzailearekin, eta beti 5 minutu hartzen genuen zerbait hitz egiteko. Eta oso tratu berezia edo sentitzen nuen. Eta horten, guztiz desberdina da, etortzen da 9etan beste umeak bezalakoa, baina ez dut galdu edo ez dugu galdu hurbiltasun hori. Eta nik esango nuke, daukagula aukera sartzeko edo ez, nik uste dut gurasoaren arabera bebai, batzuk daukagu denbora gehiago edo gutxiago. Eta umearen arabera bebai, ze behar dituen ume bakoitza, ez? Hori da. Eta, guretzat orain lierekin garrantzitsua da sartzea berarekin, eta goten gara ipintzen amantala edo laguntzen. Eta berdina, beti daukagu zuek naiz eta egon 10 umeekin, daukagu zerbait beti hitz bat guretzat. Eta hori da niri gehien baloratzen dudana, momentu honetan. Ezik ez gure ikastetxea burura etortzen jatzunean eta hitz bat az definitu behar zendun, zelan definituko zendun? Nik uste dut labur biltzen duen hitz hoberena da hurbiltasuna. Hori komentatu gana komunikatzeko orduan, eta etxien sentitzen gara. Hori da, hurbiltasuna zuekin, nik espazioetan zenago justo alboan lan egiten, eta hori da, garrantzitsuena niretzat, familian sentitzea.